Kaixo lagunok, gaur zirkorrika bideoklipa egingo dizuegu. Lehen informazio pixka bat emango dizuegu. Korrika 2017ko urtean sortu zen. Musika eta moldaketak Xabi Zabala egin zituen, eta hitzak aldiz Uxue Alberdi jarri zizkion. Ahotsak eta abeslariak Izaro, Oiana, Jurgin, Miren eta Peti dira. Jarauta 79 eta Oreka Telekisek ere parte hartu dute abesti honetan. Orain zirkorrikaren dantza egingo dizuegu. Espero gustatzen.